Kaixo, gu, Juan, Eneko, Mikel eta Itxaso gara. eta gaur hiltzaren oxidazioa prozesua gehi agenda 2030 hitz egingo dugu. Esperimento hau egiteko 3 odiontzi izan behar ditugu. Lehenengoa, hiltze bat H2 estalita, bigarrena irakite urarekin olioa eta tapoi batekin estalita, eta hirugarrena hiltze bat bakarrik, eta nola erabili oxidatutako elikagaiak. Lehenengo odiontzian hiltze erdia estali behar da, eta azkenik hiltze erdia oxidatuko da. Bigarren ontzian hiltze guztia estali behar da irakite uraz eta tapoi batekin estalita. Eta horrela oxigenoa kentzen da eta olioa jartzearekin hiltze oxido partikulak ondoan geratuko dira. Hirugarren esperimentoan odiontzian CO2 eta O2 asko zegoen, baina hiltzea ez du erreakzioa. Laugarrena, oxidatutako elikagaiak erabili ahal dira konposta egiteko eta lurrak zaintzeko, eta elikagaiak ez de zeustatzeko. Ere, erabili ahal dira elemento batzuk elikagaiak ez oxidatzeko. Adibidez, oxigenoa kentzea da, elikagaiak izoztu eta pH jaitsi. Hemen daukazu argazki batzuk.